argitaletxeak eleberri bezala hobeto sortzen dira are euskaraz ere ipuin liburuak baino ez. Eta bueno, niretzako ere bazen nolabaiteko broma edo barne broma bat ez, nolabait ez. Baina, bueno, barruko horri horretan egiatia izan nahi izan dut ez. Eta hori nobel jarri diot ez, azpiri zenburu bezala ez. Orduan, dena den, bueno, niri esan didate eta Mikel Hernández Abaituak esate baterako aurkezpena egin zidana, ez tegula izan behar inolako konplexurik hau novela bezala aldarrikatzeko, ze, hemen Euskal Herrian Zagati Panpox edo Metro eta garai baten egin ziren eta inok ez du zalantzan jartzen horiek novelak direnik, baina tamainaren aldetik ez dira baino luzeagoak, oso antzera joango lirateke ez, eta novelak dira ez. Baina ere nik bai sentitzen dut gehiago ipuinaren eta novelaren artean dagoen genero horren barruan, oso genero, ez dena genero bat ere, azken finean mugan egongo litzateken testu bat izango litzateke ez. Da, arratsalde batean irakur daiteken edo gau batean ez, besaulkian eserita irakur daiteken testu bat eta alde horretatik zer ikusi gehiago daukan ikuset ipuin generoarekin, novelarekin baino. Baina bestalde, ipuinak ez bezala, behintzat ipuinaren teoria batzuen arabera, ez dauka ipuinak daukan zirkularitate hori batez ere gaiaren inguruan gai bakarra izan behar duen gauza bat izan behar duela ipuina eta hemen nik uste badaudela nolabaiteko adar gehiago ez. Orduan, nik esango nuke nahiko mugakoa dela, nahiko fronterismoa dela. Barkamena eskatzen dizuet ahotsengatik, baina